Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur martxoak 18 eta portuak 2 barku. Noiz erori da sabaia eta nola enaizu hartu. Bizitzak eraman zaitu zen eraman lekuraino. Zerua ez dago argi, zerua ez dago laino. Hau ualak nahi eta hain zabiltza hau haul. Hau alokatu horrek egin zaitu ahots ahul. Eguzkiari uluka hotz eta ahul. Gaur martxoak 18 eta portuak 2 barku. Noiz erori da sabaia ta nola ez naiz ohartu. Bizitzak eraman zaitu zen eraman lekuraino. Zerua ez dago argi, zerua ez dago laino. Hau alak nahi eta hain zabiltza hau alokatu horrek. Ezin genuen beste abesti batekin hasi. Martxoak 18 aipatzen du Olatz Salvadorrek ahotsari abestian. Eta horixe da gaurko data. Martxoak 18, asteazkena, eta beraz, bigarren kafean, musikaren eguna. Bas gaitezen John Phillipsekin. Gaurko egunez 2001 hiltzen estatu batuar musikari, gitarra jotzaile eta abeslaria, The Mamas and the Papas taldeko kidea. The Mamas and the Papas Amerikako estatu batuetako folk rock talde ospetsua izan zen 1965-tik 1968 aritu zena. Taldeak sekulako indarra izan zuen 60ko hamarkadako kontrakulturaren eszenan. New Yorken sortua, John Phillips, Cass Elliot, Michelle Phillips eta Denny Doherty kanadarrek osatzen zuten taldea. Beraiek moldatu zuten folka 60ko hamarkadako beat estilo berrira. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty night and kiss. Eta garai horietan baino rockaren beste alderdi batean, Chuck Berry, estatuatuar musikagile, gitarrista eta abeslaria, rock and rollaren historiako garrantzitsuenetakoa, gaurko egunez hiltzen bera ere. Charles Edward Anderson Berry 1926ko urriaren 18an jaio zen San Luisen, ama irakaslea zuen eta aita berriz kontratista eta Eliza Baptistako kidea. Bluesa jotzen aritu zen gazetatik, eta 1953 urtearen hasieran bere maisu bati esker Sir John's Trio taldean sartu eta diru apur bat irabazten hasi zen. Geroago, Chuck Berry konbo izena hartu zuen taldeak. 1955ean bere ibilbideak nabarmen egin zuen gora. Maiatzean Chicagora joan zen eta Muddy Waters ezagutu zuen bertan. Honek Chess Records diskoetxearekin harremanetan jartzea aholkatu zion, eta kantak argitaratzen hasi zen. Sekulako arrakasta izan zuen. 70ko hamarkadaren bukaera aldera bere ibilbidearen gorenean, estatu batuetan zein Europan jotzen jarraitu zuen, baina egin bide horiek gora bera, hilabetero, asteazken batean San Luiseko Blueberry Hill tabernan jotzeko erabakia bete zuen. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a 2-room robot safe. Amerikako estatu batuetan Chuck Berryk gore egiten zuen bitartean, Espainia aldean sekulako arrakasta lortzen ari zen Antonio Molina, flamenko eta kopla abeslari andaluziarra. Soy minero! Edo cocinero, aktoreari izan zen Molina pelikula ugaritan agertutakoa, bada gaurko egunez hiltzen 1982an. Hori bai, Molinatarren saga sortu ostean, 8 seme eduki zituen, haien artean Angela Molina aktore ezaguna, seme eta alaba noski. Aktore eta abeslariak aipatuta oso estilo desberdin bat aipatuko dizuen nik. Hip-hopa. Gaurko egunez jaio zen Dana Elaine Owens, edo be esan da Queen Latifah estatuatuar rap abeslari eta aktorea.
Hainbat laudorio jaso ditu, besteak beste Grammy sari bat, Primetime Emmy sari bat, Urrezko Globo sari bat, Pantai aktoren gremio sari 3 eta NAACP Image Awards 2, baita Oscar sari baterako izendapena ere. Hemen lotura bat topatu dut, Vanessa Williams ere gaurko egunez jaio zelako, biak hasi ziren 80ko hamarkadan, biek izan dituzte arrakastak bai musikan eta baita antzezpenean, eta biek erakutsi dute behin eta berriz LGTBIQ+ aktivismoarekiko konpromisoa. Abeslari, aktore, modelo, ekoizle eta dantzari estatu batuarra da Vanessa Williams. Miss America titulua irabazi zuen lehen emakume beltza izategatik egin zen ezagun. Geroago, abeslari eta aktore gisa ibilbidea arrakastatxua osatu zuen. Grammy sarietarako izendapenak jaso ditu besteen artean. Aktore gisa Broadwayn telebistan eta zineman aritu da. Askok, Ugly Betty edo Desperate Housewives telesaiengatik ezagutuko duzu ziurrenik. Edo Pocahontas animazioko pelikulako Colors of the Wind berak abestu zuen. Think you own whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. I think the only people who are people are the people who look and think like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you learn things you never knew, you never knew. Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon? Or ask the grinning bobcat why he grinned? Musikatik zinemara eta zinematik langile borrokara. 155 urte betetzen baititu gaur Parisko komunak. Asko laburbilduz Parisko langile klaseak Guardia Nazionaleko matxinatu egin batera 2 hilabetez gobernatu zuten. 1871 urteko martxoaren 18tik maiatzaren 28 arte iraun zuen komunak. Historian izan zen lehen gobernu iraultzaile eta sozialistatzat jotzen da. Komunak indarrean iraun zuen 60 egunetan. Hainbat lege progresista onartu zituen, errenta jaistea, Parisko ehunka okindegitan gaueko lana abolitzea, gillotina abolitzea, zerbitzuan hildako Guardia Nazionaleko kideen alargunentzako eta seme alabentzako pentsioak sortzea, abandonatutako lantegien autogestioa, haurtzaindegien sorrera. Prozesu asambleista bat izan zen. 10 bat eliza eztabaida klub bihurtu zituzten. Egunkari ugari sortu zituzten, La Social egunkari feminista barne. Artisten federazio bat sortu zuten. Gogor zapaldu bazuten ere altxamenduaren eta autokudeaketaren eragina 20. mendeko langileen matxinada handietara edatu zen. Etorkizuneko iraultzetarako imaginario sozial berri baten apia puntu bihurtu zen. 1917ko Errusiarra edo 19 Alemaniarraren kasu. Denbora eman dezake iraultzaile batek anelidoak ikertzen. Zenbat denbora eman dezake iraultzaile batek anelidoak ikertzen. Eta entzun hau, 1787ko martxoaren 18an, gaurko egunez, aurrei euskaraz aritzea debekatzeko agindu zioten Elgoibarko irakasle Gregorio de Landibarri. Kontratuko bigarren klausulak zioenari jarraiki, aurrei gaztelania etzen hizkuntza oro hitz egitea debekatu beharra zegoen, eskolan zein eskolatik kanpo. Antza denez, horretarako eraztunaren sistema ezarri zuten. Aurrez aur pasako zuten eraztuna haietako batek euskeraz egiten zuten bakoitzan eta eskolara eraztuna soinean zeramana zigortu egingo zuten. Askotan fisikoki eraso eginda.
Zigor fisikoa gogortzeko ere proposatzen zuen klausulak, baldin eta irakasleak ikaslearen jarrera zuzentzeko zailtasunak ikusiko balitu. Horrelako zigorrekin milaka aurre euskaldun umilatu zituzten Euskal Herri osoan 2 mende eta erdiz eta hizkuntzaren atzerakada gogorra eraginez. Kurtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Euskararen zigorretik euskaltzale batera, 130 urte betetzen baitira Aitzol jaio zenetik. Euskal Pizkundaren bultzatzaile nagusietakoa. Jose Arizimuño Olaso zuen izena eta kazetari idazle elizizona eta ekintzaia izan zen. Abertzale eta euskaltzale sutsua zen eta 1936ko frankisten altxamenduan Belokeko abadian errefuxiatu zen, Lapurdin. 36ko urriaren 17an Bilbora bidean zen itxasoz frankistek atxilotu zutenean. Hernaniko hilerrian fusilatu zuten beste 181 lagunekin batera, agiri ofizialetan espetxea libre utzi zuela esan arren. Bere omenez doa, gaurko saioa. Doinotatik aratago podcastaren atal berri bat izango dugu. Maria Molategi etorriko da elkarrizketa akustikoetara. Ahozkotasunaren mundu eguneko mezua irakurriko dugu ere. Eta Iraia Kanbrak leku baten bila podcastari buruz hitz egingo digu. Entzuleok, martxoak 18 ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Eta zuekin entzuleok, Goiuri Ezeizarandi, egunon. Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1149 garrana du, goizak 10 eta 20, martxoak 18 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongitorri bai, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Eta txiki deus ere, lanpeturik saiatzen, pauso txikitan galdu nahi, baina bihotza beti handi. Ta kantu hauek, milaka bizi dituzte, iritsi edo ez, berriro gure lekuan gaude. Han eta hemen markak daude,
izandako oroimen berdin zuen ta berdin da hasi aurretik galdu nuen Goizeko 10:22 minutu eta mentxe gabiltzan Nogenen kantu honekin gure lekuan galdu baino lehen, euren, duela 4 hastio bete ateratako epetik kantu honekin abiatu dugu gorkoa eta txatera begirare jarriko gara noski. Hementxe dagoeneko gorka badaukagulako goizetik aktibitatean egunon, ni borrokan grebaren ajea da. Atzo greba egin genuenok, ez dakit, ajerik badugun, baina mugarri bat izan zen zalantzarik gabe atzokoa, eta gure etxe honetan informazio zerbitzuetan jarraipen osoa ere eman zitzaion, gaurkoan ere, arkutzitako ajearen analisi da bestelakoak ere izan dituzu entzun gai. Hau Paireia Kambra asko maite du diote mendik, ostiralean egongo da bigarren kafea, ez zubia izango dugu. Nire maite duta da, ze ona zubia badatorrela, zure zubia bai beste ona ez gorka, guk ere zubia daukago. Eta bihar mendira noala aspaldiko partez, eta ostiralean kulturaz kooperatibarekin elkarrizketa, eta igandean Iruñera, korrika grabatzera. Ze gogoa dauzkaten, ala, Maria Molategi, Inigo Bonbon zelako aljandora. Bueno. Eta eneko berriz prakamotzekin, bueno. Eta orain betiko bizikona Maite duten tarteari ekingo diogu, eta eneko iturbezture dago, kizun lehenengo maite duta. Ados, bera, nik gaur frikismotik joko dut. Ados? Hau, jende, ez dakit zenbatek jakingo duten, baina niri ikeragarri gustatzen zait Dune liburu saga. Ara? Eta atzo, justo, argitaratu zen, bigarren liburuaren izango dela, trilogia berri honen, 3. filma, bere trailerra argitaratu zen, eta ni oso pozik nago, egia da, oraindikan abendura arte denbora dagola, baina ni alare oso kontentu nago, ezakit. Horrelako gauzatxoek beti ere posten hautez esaten den, liburu honek ez du inoiz sekulan adaptazio on bat izan, eta orain behintzat zer gauzak ondo dijoa zenean, ezakit, postu egiten ez. Zotz lurrarotz kanpoan dena Eta zure maite dut dago, Juri? Nik maite dut uretan egotea horrela plo. Izan daiteke itsasoan, izan daiteke igerileko batean, etxean balin badukazu baino gelan horrela espazio nahiko handi batzu sartzeko plo egoteko. Hor, plo egotea gustoko dut. Plo burbuiak egotea suposatzen du edo besterik gabe uretan? Besterik gabe, nik egiten dut horrela eskoekin eta ja plo. Nik gustatzen zait sentitzea hori da. Beratzen, beraz. Bai, zuk pure egin aurretik barazki batzu jartzen dituzu hor egosten, edo, labean egiten dute batzuek, baina nik hor uretan jartzen ditut, hola egotea gustatzen zait. Beraz, potxatzen eta beratzen tarte horretan. Plo. Hemen ezin gara oraindik etxerik ez badago kanpoan ez du aurkituko berotzen ez bazaitu Nere maite duta datorre zubiontara begira, gorkarekin bat egingo dut, bihar Bartzelonara goaz, esan ezin tarrak, antxe korrikaren, Bartzelonan izango den korrikaren baitan kontzertu eskainiko dugu, beste hainbat euskal talderekin batera, eta egia esan, aurreko asteburuan Galizian musika giroan akordi orkestarekin egon ondoren, oraingoan akordian etxean utzi, teklatuak eta bajua hartu, eta Bartzelona ingurura goaz, Imanol Rubio, Janire Arantzabe, Julen Goikoetxea gure lankidea eta lauok, eta egia esan, aspaldi Bartzelonan ibili gabe, eta badaukat gogoa, eta badaukat bisipoxa asteburu pasa honekin. Xiltasun goronekin ez dakit nola esan Hementxe Edita Brokosek gure txatean egunon Edita, izue, segituan Iraia Kambra gurekin izango dugu, beraz entzuleok zaudete gurekin, gure lankide den Iraia Kambraren leku baten bila podcast berriaren inguruan, gehiago jakingo dugulako segituan. Arna sartzeko hemen ezin gara oraindik etxerik ez badago
kanpoan ez du aurkituko. Berotzen ez bazaitu ez da inoizo. Kanpoan ez du aurkituko. Bueltatzen ari bada etzen betiko. Jakin nola esan ez dakit, oraindik naizen agian erratuta nengoen ta etzen izan hemen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Urrutira ikusten ez bada, gertuago saiatu altzara, dena erortzear dagoia da. Maitasun askean atorroa da. Euskal musika eszenako gizon batek egunkari bati esan zionean musikaren gremioan ez da diskriminaziorik existitu, edo nik ez dut alakorik ikusi, berehala etorri zen erantzuna. Euskal Herriko musikagintzan diharduten 150 emakumek eta hainbat genero disidentek ohar bat sinatu zuten. 150 bere izen eta abizenekin. Lotxari tiraka esango dizut maiz, ez dudala beste inu. Eta txantxe artean gizon bati entzun nion, 150? Hainbeste bal daude ba. Egia esan, ez da ainarritzekoa pentsakera hori. Hiri askotako festetako programazioari, jaialdi handietako kartelari eta musikarien mai inguruei erreparatu ezkero, historikoki gizonezko gehiengo potolo bat ikusi izan dugulako. Baina egon badaude, eta noski, 150 baino gehiago, badaude eta leku baten bilari dira. Dena agortzen bada, denbora da gure azken bala. Izen hori jarri dio Iraia Kanbrak eskuartean duen proiektuari, leku baten bila. Gradu amaierako lan gisa hasi zena, Naiz Irratiko podcast bihurtu da, eta gaiaren inguruan hitz egiteko Iraia bera gonbidatu dugu gurera. Egunon, Iraia? Egunon. Zer modu zaude? Ondo, oso ondo. Pilatu usatu zait sarrera, esan barizut. Eskerrik asko. Ze jatorrez. Galdera pare bat egin barko dizku Iraiari. Bai, bigarren kafeko galdera ofizialak. Vale. Zuk aukeratu nik bi botako ditut eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein. Vale. Orain etorriko balitz zinema zuzendari bat eta esango balizu Iraia, zure bizitzari buruzko pelikula egingo dut, baina ezin dut egin jaio zinenetik orain artekoa. Vale. Pelikula izango da zure bizitzako etapa bati buruzkoa soilik. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, pelikula batean islatute ikusteko. Hori da galdera bat, Vale. eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken, edo nola irudikatzen duzun behintzat zure funerala, zure hileta. Esan bezala, nik biak bota ditut eta aukeratu egin behar duzu zein erantzun. Vale, gauza da, etorri nintzenean aneurrestirekin ona. Ai, egin nuen, egia hori da. Baina, bueno, ne bauzu hiletaren erantzun. Beste erantzun dezala. perfecto, hori Eta da. hasi behar dugu artxibo bat egiten. Artxibo bat egiten, bai. Gainera, bidean etorri naiz pentsatzen, egingo dizkiate galderak, eta orduan ja pentsatzen etorri naiz. Badaukat erantzuna eta ze galdera erantzungo dudan. Eta... Hori da dena. Nire egon naiz hausnartzen, eta nire ondorio izan da ez dudala hileta bat nahi. Oh. Bai. Hori orain esaten dut, behar bada mendiko gehi urtera esango dut, nahi dut. Baina, ez zait gustatzen bat ere, niri tokatu zait hiletetan egotea, eta ez zaizkit bat ere gustatzen. Gainera, naiz pertsona bat, ez zaidana bat ere gustatzen protagonista izatea. Orduan, hilda ere ez dut protagonista izan nahi. Eta gero ez gustatzen jendea niregatik triste egotea. Egia da, claro, negarra egin eta gauza horiek, ez? Falta mota niri. Baina, claro, bai, bestela triste nigarriko naiz. Baina, ezakit, ez gustatzen denak elkartzea triste egoteko eta negar egiteko, eta ez zaizkit horrelako gauza gustatzen. Orduan, ez dut nahi etarik. Egin bazkari bat, edo afari bat, eta kitxo. Oso ondo.
Mamira, joan da, ipatu dut nik sarreran, euskal musika estenako gizon batek, eta ez dut izena ipatu nahi izan, ze uste dut arazoa ez dela pertsona horrena, uste dut arazoa dela orokorra eta jende askok eta gizon askok, itxuarena egiten dutela, ez? Emakumeok jasaten dugun diskriminazioaren aurrean, orduan jarrera orokorra denez ez dut aipatu nahi izan zeinek santzuen, baino bai zer. Eta galdetu nahi nizun, lehenengo galdera egisa, eazuk zer sentitu zenuen adierazpen horiek irakurri zenituenean? Niretzat, esango nuke, irakurri nuenean esan nuen, hau broma da. enuen seriotzat hartu eta gero, egia da, ezakit den gaur egun daukagun informazio guztiaren ondoren hori irakurtzea niretzako izan zen, sikiera interneten sartzen bazara, badakizu esan duzun hori ez dela egia. Orduan, ez dakit pertsona bat ze itxu bizi daitekeen, ez dakit bere buruan errealitate hori egoteko. Gainera, kasu honetan, bera ere musikari izan da, holtzak musikariekin konpartituta, eta musikaren industrian oso barruan egon da, ez dakit berak hori pentsatzen badu, ostras, edo oso itxu bizi da, edo errealitatea berak nahi duen bezala bakarrik bizitzen du, ez? Eta justo gaur seitan aterako den lehen atal ofizialean horri buruz hitz egiten dugu. Justo kasu hau bera aipatzen dugu, kazetaritza ikuspegitik dalako gaurko atala, eta gure ondoria hori zen, ez? Egia da, eskerrak 150 emakume atera ziren hori gezurtatzera, eta bueno, ez dugu hitz egingo gero parkamen eskaera buruz, baina bai, niretzako izan zen, ez dakit, surrealista uste dela hitza. Eta, hortik abiatuta aipatu duzu, lehenengo atal honetan, kazetaritzatik helduko diozuela, guazen pixka bat, lehenengo atalean sartu aurretik, podcasta beraren, edo saioa beraren sorkuntzara, ez da? Ze puntutan ikusten dezuzuk, hemen badago zer kontatua, eta kontatu nahi dut neure erara. Bai, nik uste dut oso argi neukan TFG honen inguruan egin nahi nuela, egin nituelako praktikak Gazte Irratian, eta hor barruan hasi nintzen pixkat, egia da niri musika beti da ni gustatu zaidala, baina horra hasi nintzen pixkat industria ulertzen, musika ulertzen, panorama ulertzen, eta realitate ezberdinak ikusten. Eta horri ikusi nuen, benetan bazegoela zer kontatu, ez? Ikusten nuen, beti ostiraletan ateratzen dira abesti berriak, bideoklip berriak, eta ikusten nuen, ateratzen ziren gehienak gizonezkoenak zirela. Gero, egia da ni naizela pertsona bat oso, gauzak analizatzea eta obserbatzea asko gustatzen zait, eta fijatzen nintzen herrietako karteletan edo jaialdietan. Aukera izan nuen urte horretan BBK Lifeen izateko, ikusten nuen kartela eta esaten nuen, ostras, non daude emakumeak, ez? Uste dut, niretzako izan zela sinintzenean, benetan errealitatea barrutik ulertzen, ikusi nuela bazegoela zer kontatu, eta niri irratia denez gehien gustatzen zaidana, esan nuen, zer hobeto, aukera ukita TFGA grado mailerako lana honi buruz egitean, zer hobeto, podcast bat erabiltzea hau kontatzeko, jartzuna emateko, eta nik enuen pentsatzen gero hau errealitate bihurtu zitekenik, baina esan nuen, gero ibilbide bat izaterik badu, nik uste dut podcast moduan ere funtziona dezakela. Eta orain, ibilbide horren lehen pausotxoak eman da, nola sentitzen zara? Egia da, aurreko astean izan zela estreinaldia dena galdetzen zidatela, urduriz daude? Ez dakit. Egia da, behar bat ere izan daitekela azarotik daramadalako grabatzen, grado mailerako lana ere, ez dakit hasi genuen otsailean edo urtarrian, orduan niretzako da prozesu luze bat eta nire inguruak ikusi dituen ez atalak, bidaltzen ditu dalako edo, ez dakit, ez dit urduritasun bat sortzen edo, baina egia esan nahiko harro egiten ari naizen lanagatik. Uste dut eta musikari gehienek esaten didate beharrezko zerbait dela, beraiek pila bat eskertzen dutela lan hau eta beraiek ere izatea, ez dakit, toki bat non beraien esperientziez, oztopo ez eta oihartzuna emateko toki bat izatea, eta ez dakit, harro. Saretzeko ere balio du, podcast honek. Bai, batez ere egia da, podcastean atera dudan ondorietako bat dela, sare bat badagoela. Naiz eta askotan ez den ikusten emakume musikarien artean asko babesten direla,
geroz eta gehiago hitz egiten dutela beraien artean, azkenean askotan, egia da, beste ondoretako badela, ez direla elkartzen nahi duten bezain beste. Baina, bueno, egia da, bakoitzak bere bizitza izan da eta musikarien bizitza jakinda nola den, zaila dela elkartza eta kafe bat hartzea, baina bai esaten dutela, babesa nabaritzen dutela, elkar laguntzen direla, eta nik uste dut podcastak ere ematen duela babes hori, eta niri ere pila bat balio dit ikusteko benetan gero barrutik errealitatea nola dagoen, naiz eta beraiek oztopoak euki eta gizarteak beraien artean lehiatzen dituen, uste dut sare hori ere ikitza oso polita dela, eta ni horren parte izatea are politago. Iraia kazetaritza ikuspegitik ari gara pixka bat akademizismotik, horrek abiatu zuelako nolabait proiektua, edo ikerketa oinarrizko hori, musikatik ere, zuri bizitzeko eman dizu zerbait, badatoz gauzatxoak, momentu ematean kontatuko ditugu, baina zu musikari ere bazara, esango dugu, bueno, bidean hasi berri edo, baina ez dakit saioan entzungo ditugun hausnarketetako batzuk, zure azalean ere musikari bezala bizitzeko eman dizun, ibilbide honetan, edo behintzat ulertzen duzun, orain entzungo ditugun beste musikari batzuk aipatzen dituzten horiek. Egia da nik podcastean hartzen duan papera kazetari papera dela, nik ez dut nire esperientziatik ezer kontatzen, ez dudalako bizi izan, baizik eta ez dakit iruditzen zaidalako protagonismoa beste pertsona daukala, eta egia da nik komentatzen ditudan gauzak gehiago direla, ez dakit besteen esperientzietatik oinarrituta edo irakurri ditudan gauzetatik eta ikertu ditudan gauzetatik. Noski nik uste dut, naiz eta ibilbide hasi berri bat eukit denoi tokatu zaigula, batez ere gehien aipatzen dela teknikariakin edo soinu probetan gertatzen diren eztabaida tirabirak, zuri galdetu beharrean gizonari galdetzea, horrelako gozak nik uste dut denak bizi izan ditugula, egia da maila oso ezberdinetan, ez delako berdina nik eman ditudan kontzertuak edo beste batek eman dituenak, baina... Barkatu, hemen disparatu zaite, ire maia segitan entzongo dugulako. Bai, baina egia da nik naiz eta kazetaritza ikuspegitik egin podcasta ulertzen dudala. Bai, duzu lana besa kontestu hori pixkate. Bai, eta nik uste dut horrek ere laguntzen duela beraiekin hitz egiterak orduan, eta naiz eta nik idoi bat euki gero beraiek komentatzen dutenean zerbait nik horren gainean balin badukat zer aipatu, sola saldi polit bat, eta batez ere elkarru ulertzeko eta berak ikusteko ere empatizatzen dudala eta badaki dala zertaz ari den. Etxe hontako lankide izateaz gain, Eire Maia musikari ere bada, Eire proiektuko, esango dugu, laranja erdia edo, eta hoxe kontatuko du. Lehengo pentsamendua etortza ditena pentsatzean holtzan, askotan arrotza da. Osa, gu lehengo udara jotzen hasi gineana, 2022 uste zala, osa, nik oso gaxi pasatzen hon. Ez da gizeba, gure bai hori bi geha, osa, uda hortan bi ginean bakarrikan irezadani, osa, solas kontra el mundo, jute ginean horrea, montasure tinglaua eta hasi jotzen. Bai dakaz rekuerdua momentu askotan igual bolo batea jun eta ansiatak bat egiten nula. Aurretikan, nintala kapaz ikusten horrea junda, energia asko horrek eritzezila, holtza gainean jarri eta horiten jarri beharrak. Txikitatikan eukideun ametz bat izan dela talde bat eukitzia, kontzertuak ematia, osa gure ametza bet izan da kontzertu bat ematia. Eta nik uste hasi ginala ematen eta batean kontrolo nintzala, ez zala buruan nekan hori. Osa oso sentzazio txarra eukitzen askotan. Eta bilusikan baneon bezala eta hemen jarri eta kantatzen hasi eta batean, ostra, jendea perzibitzen nahi zaitu, bentsi bertan jendea ikusten nahi zait. Desafina hori, jendeak entzun bide desafina dutela, que vergüenza, gero bai, bateriak indase ginean edo igual bai ez nintzen pixkat relatibizatzen, bitu, hemen gaude, disfrutatzen deulako eta nahi deulako, eta gure kantatzen nahi, keston suertia da. Bingo zaretu dira, garai bateko Eire Maia entzun dugu eta aipatzen zuen, amestutako oholtzara igotze hori, etzela hain egiazko amets eta, beste gauzak kontatu zituen eta entzungo ditugu ziurrenik, baina horre badago pixat impostoraren sindromeak pixu gehiago hartzen duela zuengan. Bai, eta podcasta batera zenean, eta batez ere klipa batera zenean, jendeak esaten zidan, ostras, ez dakit nola
eireri, ez, altzaion hau gertatu. Eta nire erantzuna izan zen, bakizu zenbati gertatzen zaien hau. Nik beti esaten dut, musika pila bat idealizatzen da. Pentsatzen da, holtza baten gainean egotea, zuk nahi duzuna egitea, ez dakit, arte mundu orokorrean pila bat idealizatzen da, eta pentsatzen da beti polita dala, gainera eskerrak eman behar dituzula hor gainean egotagatik, eta noski baiet, eta berak esaten zuen moduan, ez? Erlatibizatzen ere ikasi behar da, baina ez da erraza 100 pertsonen aurrean jartzea, 200 pertsonen aurrean jartzea, zuk egin duzun hori ez dakit babestea edo horri aurpegia jartzea, eta hau artista askori gertatzen zaie, eta uste dut eskertu nion gero berak hau esan izana, badelako zerbait askok jasaten eta sufritzen dutena, baina gero oso gutxietan hitz egiten da honi buruz, eta uste dut jendeak ere jakin behar duela dena ez dela dirudien bezain polita, eta barruan 1000 gauza daudela, eta batez ere impostorearen sindrome hau, ez? Niri askotan gertatzen zait, musika munduan orain pixkat serego sartu nahi duela, nik aurrekoan amarekin hitz egiten nuen, beldurra ematen dit jendeak kazetari bezala pertsibitzeani eta ez musikari bezala. Eta hori da, askotan gertatzen zaiguna, ez? Zuk azkenean lan bat balin badukazu eta gero musikari izan balin baduzu, jendeak bere hizketa hori egingo du, gainera nik gustu naiz kazetaria musika munduan. Orduan, musikariak ikusiko naute musikari bezala edo kazetari bezala. Eta hor, barruan izaten ditugun, ez dakit, eztabaida horiek ere kanpora ateratzea uste dut oso osasungarria dela, jendeak jakin behar dituela, eta zoritxarrez denoi gertatzen daigun zerbait dela. Edo Grimes bezalako artistak deskubritu nituen, ekoizleziala, behaien musika propia itezutela, bai zeukatela frontwoman postu hoi, baina oso modu desberdinen. Gela, nun nahi dudan mikrofonoa, gero nora mugituko nahi zen, eta emate dira kasuak, non pertsonari berari kasu honetan, azpimarratu behar da, emakumeari berari galdetu beharrean, ondoan daukazun gizonari galdetuko diote, hauek mikroa nola behar dute? Reggaetoia Euskal Herrian. Enuk imagineuko. Begira hor. Orokorreatzen bai. Niretzako idealki izango litzake ez dakit, musikaren bueltan daundena eta estena ez dakit leku bizigarriago bat izatea idealki igual hori. Bueno, mentxe hausnarketetako batzuk, uste dute ulertzen dela, leku baten bila saio honek, podcast honek izango duen kolorea, tonoa, baina sorpresatxoak ere igual izango dira, eta goza batzuk kontatu ditzakegu, ez dakit zela horreratu dezakegun, gaur bertan entzungo denetik, urrengo ataletatik, nondik nora dabil oraintxe, bueno, ekoizpena, eta ze gauza topatu dituzu norait prozesuan atentzio eman dizutenak, edo azpimarratuko zenituzkenak gure entzuleak jakin behar dituenak. Azpimarratuko nuken gauzetako bat da, oso zaila dela musikariekin lan egitea. Hori da, gauza bat, beti azpimarratzen dudana, egia da dituztelako azkenean musikari izateaz gain, beraien lana dituzte orduan zaila da, podcasta aurrera eramatea, eta gero beti esango dudana, erantzuten tardatzen dutena ez da normala. Hemendik mesedez luzatzen diet erantzun pixka bat azkarrago. Baina gero, bueno, mamira sartuta, gaur justo lehen esan duan bezala kazetaritza ikuspegitik izango dugu podcasta, Ainhoa Vitoriaren atalaterako da gaur. Eta, bueno, mendik aurrera egia da, hor batzuk bakarrik sartu nituela, baina, bueno, gehiago izango ditugu, lotzen ari naiz, gainera nire, bueno, orentxe bertan buruan daukadana da, grabatu, ez dakit inungo eperi gabe, eta horri izan, bueno, urrengo temporadan ere aurrera jarraitzeko, eta egia da, zailtasun handiena dela, ahotsa instrumentu bezala dutenak bakarrik ez sartzea podcastean. Hau da, zaila da, instrumentuak jotzen dituztenak sartzea, teknikariak zer esanik ez, ekoizleak ere oso gutxi daude, alai egongo da saioan, baina ekoizle bakarretako da horrela aurkitu dudana. Gainera zaila da, emakumea ekoizlea eta euskeraz dakiena, orduan, egia da zailtasunak handiagoak. Laburura bote prontoan Amaia Miranda datorkit. Badator. Noski sartuta daude. Eta baina egia da, kosta egiten da. Bai.
Zorionez gero eta gehiago ere, baina beti izate duz, gero eta gehiago horretan ezin dugula nolabait konformismoan erori. Hori da. Oraindik arrakala ikaragarria dela, eta bai, zorionez gero eta gehiago, eta... Bai, eta podcasteko ondoretako bat bada gauzak aldatzen ari direla, gauzako bera doaztela, baina horrek ez du esan nahi gauzak ondo daudenik. Hau da, egia da, eta gehienok uste dut nabaritu dugula, ezakit, generazio berri bat sartu denez borrokatzeko gogoarekin, indar askorekin, horrek asko aldatu duela estena, baina egia da, indar hori ez litzatekela egongo, aurreko belaunaldiek beraien borroka eta beraien lana egingo ez balute. Orduan, egia da, belaunaldi guztia eman behartzaizkiela eskerrak, baina eskertzen dela ere, belaunaldi gazte hau indarrez etortzea, gogoarekin etortzea, eta oso aldarrikatzai etortzea, beraz, aldatzen ari da, baina asko dago egiteko. Akaso osnarketa bezala, azken esaldi horrekin geratuko gara, leku baten bila, emisio irizpideak dagoeneko finkatuta daude, asteazken gauetan izango dira? Asteazkenan 6etan. Arratsaleko 6etan, emitituko dira atalak, eta entzungai izango dira. Hori da, bai. Bideo podcast formatuan izango dira. Bai, irratian audio bidez bidaliko da. Hori da. Baina gero YouTubeen ere entzungai izango da, eta gero naiz.eusen ere albista joango da bideoarekin, beraz, toki guztietan. Galdetu gabe erantzun ez da nahikoa, baino bazatoz. Entzuleo, gaur arratsaldeko 6etan leku baten bila, Iraia Kambraren podcasta, eta leku hori topatu nahi, borrokatu nahi, eta hori topatzeko gorputza erdi-erdian jarri behar duten emakume musikari, ekoizle, abeslari eta bestelakoen inguruan diharduen lana, naiz irratian entzungai izango duzu etorkizunean. Iraia Kambra, eskerrik asko gaur guri bisita egiteagatik. Zuei. Eta tirantzuleo, guk tartetxoa hartuko dugu musika giroan segituan Gartxotun zein letonarekin egoteko, ondoren Maria Amolategian Txon Sarasuarekin hementsi izango dugu gure pianoan, beraz, oraindik asko kontatzeko hementxe zuei bigarren kafean. Esan dut agerikoa, tetzaude ados. Iztandako guztia lokaztu zenbat epai, ez dut nahiago. Zatozona eta beraztu amore eman, egon gehiago. Edozen lekutan, galtzen duzu harima, gorputz guztitan. Zauriren bat biztan, edozein lekutan, zauriren bat biztan, gorputz guztitan, galtzen duzu harima. Esan zer, mantentzen zaituen hemen. Esan zerk, mantentzen zaituen hemen. Esan zerk, mantentzen zaituen hemen. Esan zerk, mantentzen zaituen hemen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1.
Urola 91.8. Goierri 102.2. Legazpi 94.6. Naiz irratia. Nabiltzen barrendik iribiltzen gaur baneki Urtero, martxoaren 20an, ahozkotasunaren nazioarteko eguna ospatzen dugu. Egun garrantzitsua da, Euskal kontalarientzat eta ahoz-aho jaialdiak beti urtero lagun bati eskatzen dio mezu bat idazteko egun horren harira, ezta? Beti izaten da, kontalariren bat, idazleren bat, aurten jaialditik bertatik esan diguten bezala, tribuko erreferente bati eskatu diote mezua idazteko nori eta Amaia Genebuteri, bera bada, Lapurtar idazlea, Galtzagorri elkarteko lehendakaria, aur literaturan jaioa, liburu diskak ere egin ditu, denetarik dago bere ibilbidean, beraz oso ondo laburbildu dute tribuaren erreferente gisa, eta erreferenteari eskatu diote idazteko martxoako ahozkotasunaren nazioarteko egunaren mezua, eta esango duzue, martxoak 18 da gaur, bai. Baina guk bigarren kafean badugu nolabaiteko ohorea, primiziak jasotzen ditugu eta zuekin elkarbanatu nahi dugu. Nola istorio amaieratik hasi aski du. Zerk egiten gaitu gizaki, zerk definitzen gaitu gizaki gisa, zerk bereizten gaitu beste izaki bizidunengandik, elgarrekin emozioak sentitzeko gaitasunak, elgarrekin emozioak bizitzeko gaitasunak, besteak beste, arteari esker. Ez arte elitista, museoetako erakusleioetan erakusten den artea, eta fanfarria handiz aurkezten dena, baizik eta guztion eskura dagoen zuzeneko artea. Zuzeneko emanaldi bat, izan dantza, musika edo ipuin kontaketa bizitzeak, emozio partekatuen mundura bidaiatzeko aukera ematen digu. Horrek batzen gaitu, horrek hurbiltzen gaitu, horrek gaitu elkartzen. Ahozkotasuna, ipuin kontaketa besteak beste arte eszeniko zaharrenetako eta indartsuenetako bat da bere sinpletasunean. Istorio bat kontatzen hasten da, besterik ez, eta denok elgarrekin bidaia batean abiatzen gira. Euskal kultura betidanik oinarritu da ahozko tradizioan eta horrela iraundu mendeetan zehar. Euskal ipuin kontalariek gure kultura eta gure hizkuntza irauten lagundu dute. Nire esperientzia artistiko ederrenetakoa, ipuin kontaketa esperientzia izan zen, Libanon. Ahozkotasuna behar ezinbestekoa zela, bai eztatu nuen orduan. 2018 urtean, Kiribil konpainiarekin Siriako mugara abiatu ginen giza larrialdi kulturala izeneko proiektu batean. Orduan, Siriara errefuxiatu kanpamendu batera sartu ginen, ipuina kontatzeko. 100 errefuxiatu siriar genituen parean, lurrean eserita, gizonak, emakumeak, haurrak eta adinekoak, guri begira. Eta gu, itzultzaile batekin bertan, gure istorioak, xirula bat eta ilustrazio batzuk eskutan. Aitortzen dut orain, duda ikaragarriek eta zalantza amildegi batek hartu nindutela. Zer egiten dut nik hemen, hain jende traumatizatuaren aurrean, historiak kontatzeko gogoarekin. Baina lehenengo segundoetan sentitu nuen. Sentitu nuen gizon emakume hauek, naiz eta bizipen, kultura eta hizkuntza oso ezberdinak izan, gurekin bat egingo zutela osoki. Haien begiek asko esaten zuten,
Haien entzute isiak oihu egiten zuen. Gurekin guztiz inplikatuta zeuden, eta elgarrekin istorioetan zehar bidaiatu genuen. Guztiok sentitu genuen azkarki, tarte poetiko honetan, betiko anai arreba ginen. Gaur egun, eta egian are gehiago pantaien erasoekin eta behartutako individualismoaren aurrean, ahozko tradizioak bere lekua hartu behar du, eta bere burua aldarrikatu behar du, gu iraunarazteko eta gure kulturaren biziraupena bermatzeko. Aur edo heldu, guztiok behar dugu denbora eten eta ahozkotasun poesia irudimenuneak bizitu eta partekatu. Gizateriak istorioak entzun behar ditu batuta egoteko. Euskal gizarteak bere istorioak entzun eta gozatu behar ditu bere kultura mantentzeko. Beraz, aurtengo kartelak erakusten duen bezala, jarrai dezagun gure argiak pizten eta istorioak kontatzeko gure poesiaren leihoak irekitzen. Eta noski, gure hizkuntzan, hau da, euskaraz. Amaia Genebutea, ahozkotasunaren nazioarteko eguna 2026ko martxoaren 20. Hementxe, bigarren kafean, primizian eta egun pare bateko horre hartuta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611 411 868. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Ema abokatuak, 611 411 868. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer
Ondo, eskerrik asko. Josune Arrakistain eguerdion. Kaixo eguerdion. Zer modu zaude? Osondo, bai, eta egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zena ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Entzuleok bagoizeko 11 eta 2 minutu eta bagoaz azken ordukoaren bila gure estudio zentraletara, ez barkatu Bilboko estudiotara goaz, Itxaso Leon lankidea, antxe dugu eta Itxaso egunon. Egunon, alde batetik, Donostiako Tolosa etorbidean nanogune parean, Añorgarrekan ikusitako isurketa baten berri eman duela eguzkik kontatu behar dugu. Isurketa errekan gora egiten ari diren lanekin lotzen dute auzokideek, talde ekologistak jakitera eman duenez. Isurketaren berri izan zutenean, 112 deitu zuten, asteazken honetan ohar batean jakinarazi duenez, honekin zabaldutako bideo batean ikus daitekenez tunelaren ezkerretik, hau da itsasorako norabidean ateratzen den ura gardena da, eta eskuinetik irteten dena berriz arrea dator. Eguzki talde ekologistak deitoratu dunez, Tolosa etorbidean ikusitako hau ez da gauza puntuala, azaldu duenez, auzokideek azken astean behintzat erreka behin baino gehiagotan ikusi dute horrela. Isurketa errekan gora egiten ari diren lanekin lotzen dute. Duela urte batzuk ere metroaren lanengatik isurketak salatu zituen eguzki talde ekologistak Añorga errekan. Eta bestetik, aipatuko dugu, Arabako Errioxako 2025-2026ko oliba-olioaren kanpainak oso emaitza positiboak utzi dituela eta guztira 750.000 kilo bildu dira gehienak arroniz barietatekoak. 180 baino gehiago. Eulirik gabeko fruitu osasuntsuekin eta osasun baldintza bikainetan. Errendimendua 120 ingurukoa izan da, eta horrek gutxi gora bera 150.000 litro olioren ekoizpena ekarri du Lakuako iturriek jakinarazi dutenez. Moredako Arabako Errioxako 13. oliba olioaren jaiaren ospakizunaren testuinguruan eman dira ezagutzera datuok. Gaur egun Arabako Errioxak 300 hektarea inguru oliba ditu, eta 2025ean 6 hektarea berri landatu ziren. Amaia Barredo, Lakuako elikadura landa garapen nekazaritza eta arrantza sailburuak produktuaren kalitatean jarri du azpimarra. Litro bakoitzak gure nekazarien alegina, gure lurzoruaren aberastasuna eta sektore jasangarri eta lehiakor baten aldeko apustua islatzen du. Herritarrek eta bisitariek euskal olioa gozatzea nahi dugu, izan ere kalitatezko tokiko produktuaren sinonimoa da. Lakuaren arabera olioaren kalitateak maila bikaina izaten jarraitzen du, hotzean erauzten da, oliba bildu den egun berean ehotzen da, eta ekoizpen estandar modernoenak aplikatzen dira. Horri esker, aroma eta zapore bikainak dituen produktua lortzen dela azpimarratu du. Eta bestalde informazio praktikoari dagokionez, gogora ekarriko dugu gaur goizetik aipatzen gabiltzen ez behar bat, errepideetan, kamioi baten iraulketak AP8an, hain zuzen errepide horretako 87. kilometroan Jurretaldean, pilaketak eragin ditu goiz honetan, errepidea itxi dute 2 noranzkotan, eta honen inguruan dakigun azkena da, Jurretan Irungo norantzan autopilaketarik ez dagoeneko, eta bestalde, beste norantzkoan, N624 eragiten dion horretan 4 kilometrokoak direla autopilaketak, adi beraz, jarraitzen du puntu horrek arazoak ematen, eta besterik ez oraingoz, 12 gehiago. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera goazementxe bigarren kafean, eta eguerdiko 12 berriz ere informazioaren txanda. Gartxotu zain letonarekin egingo ditugu urrengo minutuak, Doinuetatik Haratago podcastaren 23. Alearekin, eta bien bitartean, gure laborategian dugu Maria Molategi, gure laborategian dugu Antxon Sarasua, soinu froga giroan murgilduko gara entzuleok, eta segituan izango gara, ekilibrio lana aurkezteko. Ongi etorri entzule Doinuetatik Haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa klasiko bat izango da. Fleetwood Macen Landslide kantua. Esango nuke taldearen kantu ezagunenetarikoa da.
dela, bai, igual ezagunena ez, baina ezagunenetariko bai, Steve Nicksek idatzia, eta askok ezagutuko duzue, talde hau, 70. hamarkadan oso ezaguna egin zen taldea da, pixka bat lehenago ere, akaso, eta, bueno, beti bezala, ona ekarri dizuet, oso kantu simplea, baina asko esaten duen kantua iruditzen zaidalako. Izan ere, ia gitarra batekin soilik eraiki da kantu hau, ahotsa eta gitarra erabiliz, eta iruditzen zai sinpletasun horren gainean entzun dezakegun letrak izugarrizko indarra hartzen duela, ez? Hau ere, betiko lez denboraren igarotze horren inguruko hausnarketa bat dela iruditzen zait, ezta? Bizitzak ekartzen dituen aldaketa hori nola aurre egin, nola aurrera goazen, eta inguruak nola evoluzionatzen duen, edo ingurua nola garatzen den guk eta guk horri nola begiratzen diogun. Bai, universala den gai bat da, denboraren igarotze hori, ezta? Era berean esango nuke kantu hau balada bat ere badela, hau da badu tonu lasai hori, eta gainera artista askok ere bertsionatu dute. Nik uste tonu intimo eta egiazkori benetan helarazten duen kantu bat delako, eta benetan gertuko sentitzen den kantu bat delako. Beraz, gaurkoan, lehen gomendio gisa, esan bezala, klasiko bat. Fleetwood Macen, Landslide. I took my love, took it down. I climbed a mountain and I turned around, and I saw my reflection in snow-covered hills, till the landslide brought me down. Oh, mirror in the sky, what is love? Can the child within my heart rise above? Can I sail through the changing ocean tides? Can I handle the seasons of my life? Well, I've been afraid of changing, 'cause I've built my life around you. But time makes you bolder, even children get older, and I'm getting older too. Well, I've been afraid of changing, 'cause I've built my life around you. But time makes you bolder, even children get older, and I'm getting older too. Oh, I'm getting older too. Oh, take my love, take it down. Oh, climb a mountain and turn around. And if you see my reflection in the snow-covered hills, where the landslide bring down. And if you see my reflection in the snow-covered hills, well, the landslide bring it down. Oh, the landslide bring it down. Hortzentzun dugu Fleetwood Mac taldearen
Landslide kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa izugarri maite dudan Rufus T. Firefly taldearen Canción de Paz izango da. Rufus, ala ditzen diegu gehienok, Madrileko talde bada, Aranjuezekoa, hain zuzen ere, eta esango nuke, estatu mailan Espainian dagoen talde interesgarrienetariko bat dela. Oso soinu berezia dute, gainera azken diskoetan oinarri sendoa duena, baina garapenari ere irekia dagoena, ez dakit barrok alternatibo edo experimentalaren etiketa jarri, psikodelia ere izan da beraien osagai handietako bat, eta benetan izugarri gustatzen zaidan talde bada, diskografia luzea dute, oso emankorrak dira, eta beraien azken diskoan, Todas las cosas buenas, izena duen azken diskoan, benetan Canción de Paz izeneko hau gustatu zitzaidan, beste behin, bueno, igual, normalean ohiko duten, ez dakit, distorsio berezi horretatik pixkat aldenduta, delikatuago. Inoiz baina, beti dira delikatuak, baina inoiz baina delikatuago ageri direlako kantu honetan, ez gainera oso, moldaketa oso, ez dakit bereziak ditu, sintetizadore suabe batzuk, eta ekoizpen oso zainduan irik kantu honek, benetan lasaigarri bezala eragiten dit, hausnarketara bideratzen hau, eta esango nuke kantuaren izenak bat dena dio dela, ez? Canción de Paz. Benetan gomendatzen dizuet, talde hau, entzun zazue beraien diskografia osoa, zen izugarria da, eta oso ale interesgarriak dituzte disko bakoitzean, baina gaurkoan beraien azken diskoko Canción de Paz. Hementxe duzue. Me he parado en la mitad del camino, me pregunto qué hago aquí y si detrás hay algo más, si ahí detrás hay algo más. Me has pedido pelear y estoy peleando, de momento las cenizas son de los demás. Yo creo en ti, yo estoy sangrando para ti. Cuando pase el tiempo, ¿quién se va a acordar? ¿Quién está conmigo y quién se quedó atrás? ¿Cuál es la mentira y cuál es la verdad? ¿Quién lo hizo bien y quién lo hizo mal? Las arenas del pasado lo sabrán. Me está doliendo, pero no voy a llorar. Demasiadas veces he llorado. Y aunque el viento no deja de golpear, esta noche me has venido a ver cantar. En tus ojos hay una canción de paz. En tus ojos hay una canción de paz.
hortzen dugu Rufus T. Firefly talde madrildarraren Canción de Paz ereserkia. Aste honetako 3. gomendio gisa bertsio bat ekarri nahi izan dizuet. Hain zuzen ere, Childish Gambinoren Redbone kantu ezagunaren bertsio bat. Zergatik? Joseph Solomon egiten duen bertsio hau, izugarri gustatzen zaidalako, izan ere, abesti originala ezagutzen ez baduzue maixulan bat da, Childish Gambinoren Redbone hori, baina produkzio aldetik oso erakargarria iruditzen zaidan arren, izan ere elementu asko ditu, benetan bertsio honetan gehien erakartzen hauena da, produkzio guzti hori kendu, eta Joseph Solomonek benetako bertsio simple bat egiten duela, groove originala barkatu guztiz arrespetatuz, baina oso interpretazio intimo eginez. Eta horrela, esango nuke, melodia originala inoiz baina garbiago atzematen dela, baita kantuaren struktura ere bai, eta hortxe ikusten da benetan oinarrian ere produkzio guzti hori gabe ze kantu puska den. Nola ez, Joseph Solomonen ahots puska ere hortxe dago, eta benetan askotan entzuten dudan kantu bat da, Childish Gambinoren Redbone, baina bertsio hau ere beste hainbestetan entzun izan dut. Beraz, aste honetako 3. gomendio gisa, hementxe duzue Childish Gambinoren Redbone kantuari Joseph Solomonek egindako omenaldi ederra. Daylight, I wake up feeling like you won't play right. I used to know, but now it just don't feel right. It made me put away my pride. So long, you really made me wait for love for so long. You make it hard for a boy like that to go on. I'm wishing I could make you smile. If you want it, you can have it. If you need it, we can make it. Oh, if you want it, you can have it. But stay woke, baby creeping. Ain't gonna find you, catch you sleeping. Ooh, stay woke, baby creeping. Now don't you close your eyes. Too late. You wanna make it right, but now it's too late. My peanut butter chocolate cake with Kool-Aid. I'm trying not to waste my time. If you want it, you can have it. If you need it, we can make it. Oh, if you want it, you can have it. But stay woke, baby creeping. Ain't gonna find you, catch you sleeping. Ooh, stay woke, niggas creeping. Now don't you close your eyes. Now don't you close your eyes. How did it get so scandalous? How did it get so scandalous? I'd rather be with you, yeah. Yeah, I'd rather be with you.
you. Yeah. Yeah, I'd rather be with you. Hortxe entzun dugu Joseph Solomonek Childish Gambinoren Redbone kantuari egindako omenaldia. Aste honetako azken gomendioa Morgan taldearen Sargento de Hierro kantua izango da. Hauek ere madrildarrak dira, aurretik gomendatu dizkizuedan Rufus T. Fireflyen antzera, eta esango nuke estatu mailan oso ezagunak direla, batez ere rocka eta soula maixuki nasten dutelako, ez da, gaur egungo talde bat da, jakin nahi duenarentzat, eta, talde puska da, baina benetan zerbait azpimarratu beharko banu, Nina de Juanen ahotsa da, beraien abeslariaren ahots berezi, sakon eta ederra, elegantea. Soul, folk eta americana eraginak nabari dizkio taldeari, gehien bat, eta gaurkoan ekarri dizuedan Sargento de Hierro hau beraien ereserkietako bat da. Oso kantu intentsua iruditzen zait, eta instrumentazio oso nola esan, solidoa du, hau da hortxe doa kantua ez, oinarri solido eta eder horretan, baina batean Ninak bere ez dakit alderdi emozionalena txertatzen du kantu horretan, Morgan taldean oso ohikoa den ez dakit formula iruditzen zait hau, eta orduan kantuak halako etengabeko ez dakit azkunde bat bezala sentiarazten dizu, ez? Izugarri gustatzen zait, zuzenean ikusteko aukerare izan dut eta talde puska bada ezagutzen ez duenarentzat, beraz norbaiti balioa dio kantu honek Morgan ezagutzeko, ederki. Hementxe duzue Sargento de Hierro, esan bezala Morgan taldearen kantu puska aste honetako azken gomendio gisa, eta zuen zule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean ondo segi, eta aio. Voy a pensar en ti, no olvidar tu nombre. Creo que me perdí, no sé por qué ni dónde. Tengo nubes en los ojos y los recuerdos humo. Tengo los pies rotos y en la garganta un nudo. Cúrame, viento, ven a mí y llévame lejos. Cúrame, tiempo, pasa para mí. Sálvalos a ellos, sálvalos a ellos. No me despedí y lo siento. No me dio tiempo a decir lo mucho que te quiero. Cúrame, viento, ven a mí y llévame lejos, sácame de aquí. Cúrame, tiempo, pasa para mí, sálvala.
a ellos, sálvalos a ellos. Ven a mí y llévame lejos, sácame de aquí, cúrame el tiempo, pasa para mí y sálvalos a ellos, sálvalos a ellos. Entzuleo Gartxotun zain letonaren Sargento de Hierro bere doinuetatik haratago podcast honen azken kantua, eta gu, bagoaz aurrera musika entzuten aritu zarete, baina hemendik aurrera zuzenan entzungo dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Qué difícil escuchar cuando dentro hay tanto ruido. Qué difícil saber bien lo que me quiero decir. Leku batera iritsi beharra nuen goizean, baina ez nekien ondik. Barruan zarata gehiegi, eta ni besarkada eske. Oiukatu dut, abrazame, abrazame. No he parado, no sea que no quiera ver. Herriko zakurrek zaunka egiteari utzi diote, eta ni oinez, jakinik topo egingo genuela, blai egindanoa, galderekin. Badaude ondo doazen egunak eta badaude gainetik pasatzen zaizkizunak, baina etxe asko omen ditugu zeinetara joan. Eta erekin nahi nuen handi eta altu bat eta bilatu bidean lur bustia. Azken finean, nere goizerako gakoa honakoa zen, gorputza iparraldera zuzentzea, ekilibristen moduan. Y escondieron las pinturas, nunca nadie nos contó. Ekilibrio lana aurkezteko gurean da Maria Molategi eta hegazkinen joan etorrian ozta baino iritsi zaigun Antxon Sarasuak lagunduta. Egunon eta ongi etorri bikote. Egunon. Eskerrik asko. Antxon, mikrofon hori ondo kolokatu mesedez. Bai, erori zait. Dana azken aldian dana eroritzen da izait. Egaldiak, iristeko planak, jelda jatzaizu erori oraindik. Ez, bainik ez. Siempre, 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 siempre se me ha dado bien. Kontzeptu asko ekilibrio disko honetan, gerora sarraskian, letren analisi horretan ere aztertuko ditugunak. Bidea hasi berri esango dugu lan honekin, naiz eta bidea Maria Molategik egin duen urtetan, hainbat eta hainbat proiektutan. Baina ez dakit, bada harribitxi bat lan hau, bada zure izen abizenekin zure bakarkako proiektua, eta ez dakit diskonek, Maria, ze hau zapore utzi dizun, pixka bat nolabait elkarbanatu eta dagoeneko, hilabete gutxi batzuk pasa diren honetan, nola ari zaren bizitzen lanaren elkarbanatzea hau? Bueno, hasi berria esaten dezun bezala, eta pixkat horrela, oso poliki dijola bezala, ez? Batek dana egiten dunen, nik uste kostatzen dela asko, eta edozer pausu txiki oso handi edala, eta irutzi zait pixkanaka, oso pixkanaka hain naizela, hori, disko honekin lanean. Akaso 20 urterekin disko bat ateratzen denean, eta zuk badakizu zer den oso gaztetxo lanak ateratzea, gauzak beste modu batera bizi dira, baina orain diozu poliki, bueno, presakagaso bidean ere hori egiten dira, eta batek badauka beste
beste lasaitasun bat gauzak egiten dituenean, edo baduzu oraindik gorputzean beste sentimendurik. 17 urtekin ateak gendun zuan lehenengo diskoa, eta nak eber, esaten da bezala. Eske, 17 urtekin beste energia badaukazu, etzain konstiente, nik uste oso konstiente naizela guain, zein deten, nola indeten, zenbat inbertitu dioten, eta nere denborakin nahi naiz, bueno, gero baita hori mundu honek dauzken traba guztikin, baino konstiente ba naiz eta horrekin ikusten nahikoa zaitela momentu hontan. Zuzenean ikusteko aukera izan nuen nik behintzat, hemen gaudenotatik, eta uste dut bigarren kafeko hainbat taldekide ere, Kutxak klubean eskaini zuen kontzertu hartan, eta nik disko honen eta disko honen xehetasunak entzun da nituen, zuzenekoak ere entzuteko aukera izan nuen, beraz bietatik ere ariko gara. Baina lehenik eta behin diskoa osatzeko izan duzun bide lagunetaz ere hitz egitea nahi nuke, ze Maria Molategiren oso bakarkako proiektua da, baina era berean, Antxon hemen dago, beste hainbat musikari izan dituzu alboan, ekoizpenean, Antxonek berak izan duen pixua, nolako izan da sukaldatze prozesu hori, lehenengo Mariazuk eta gero Antxoni galdetuko dugu. Bueno, esan dezun bezala, Antxonekin dut, ekilibrio diskontan, Antxon dago hasieratik, Antxon nere aurreko talden Matilan bate ibiltzen ginen, eta proiektu hau hasi nintzenen eiten, esan nion, jo, Antxon, nik zure laguntza behar dut, nahi detzukin gelditu, eta Antxon zarautzen bizi da, eta ia bi urteko lan bat izan da, astero gelditzen ginen, eta batzutan produktiboa zen, beste batzutan gutxigo, eta horri biltzen ginen gauza grabatzen, maketak gauza probatzen, honi sartu hau, honi kendu hau, eta hori, Antxon izan da nire bide laguna. Nolago izan da bide hori, Antxon? Dagoeneko Mariak aipatu duz, lehenagotik elkar ezagutzen zenuten, lan egindakoak bazineten, baina ez da egiten hemen gauzak nolabait zerotik hasi behar ziren, ekoizpen horri dago kionez, eta nondik nora izan da lan hori? Bai, ni hori, Maria ezagutu nuen beste proiektu baten, Matilda proiektuan hain zuzen, eta hori bukatu zanean, Mariak komentatu zuen, bazekala bere bakarkako bidea iteko asmo hori, eta ideia batzuk, eta kanta batzuk, eta, ni presneon laguntzeko. Eta noski baietz esan nion, eta lagun handia ginen, lagun bezala laguntza hori emango niola esan nion. Eta nire helburua pixkat izan da, berak, bere limitazioak edo produzio lanean, eta bere beldurra, bere dudak, bere guzti horiek, horre otia, eta beak ateatzia beak zekana, ez? Ez hain zuzen nik edo nere modura bernola ikusten ditu bere kantak atea, ez? Baizik eta beria ateatzeko laguntza hori. Eta horregaitik prozesu hori izan da, pixka luzia, bilok elkarrekin genuen, eta hartu genuen rutina bat hor astero eoten, eta bi urte oso polita izan dira, ez? Nere estudian gelditu, hor ideia bota, gauza batzuk zehaztu, eta gero pintxopote batzuk bai egin, eta guzti hori. Maria, zer du disko honek entzuten duzunean zure buruan egon zitekeen hortatik, eta zer du zure buruan egonez eta prozesu honetan agertu denetik? Konkretuki, juneiken igual abesti izaten, baina hola globalki, dibidez igual tempoako instrumentu bat sartu edo ez sartu Antxon igual, ez? Badago adibidez, adibidez jartzekatik, Perros abestian... Gero entzungo dugu gainera? Bai, akordoi badago. Eta orduan, Antxonek akordia sartu zunen, esaten nion, gehiegi. Eta esaten ziren, Maria, zuk entzuten duzu musikan, hau entzungo bazenu, normala egingo litzaizuke, baina nola haizean zure kanta baten entzuten da, oain, eta da, akordeoia ez da modan, ez? Ez da oain, ez da moda asuntua, barkatu akordeoilari guztiei, baina... Hemen maian bidituzu, kontuz esaten duzu. Horregatik, baina gauza da, askotan beldurre mateizu, instrumentu bat sartzea ez dalako ohikoa edo zuk ez dezulako erabiltzen, eta errepente gustatzen zaizu, baina ez dakizu hainbeste edo, hori, igual Antxonek esan duenan ikustet oso garrantzitsua edala, eta goatzen naiz, Efnaken jo ditugu pare bat kontzertu, disko aurkezteko,
Eta guaten naiz Bilboa joan ginenen, beha montatu zala, eta, beste lagun batekin gindoa zen, eta atzean zigon Antxon, eta esaten ziten, ez Maria, eta txarla motivazional bat egin ziten. Hemendik Bilboa, eta esan nion, Antxon, eskenik hau behar dut, baino kontzertu guztik baino lehen. Osea, nik zu behar zaitut hemen, hola itzeiten, da, igo nintzen oso goran. Baskari batetik nentorrela. Ja, hori egia da. Hau iteko, inspiratuta. kontzerturo Baskari bat behar. Nik emango izut Baskari. Antxon Sarasua, ekoizde, pianista, akordeonista eta coach ere esan dezakegu. Coacha ere bada. Bai. Coach de sobremesa. Bueno, kontatu garrakagu, Antxon Sarasua gaur anelukin bat egin duela, goiuri. Anelukin bat egitea da, Anelukin etorri zen bigarren kafera ukelelea etxean aztuta. Eta etxeko giltzi gabe. Hori da. Ibili izan Iruñetik deambulatzen, da olako batean esan zion bere manaiarrak. Bueno, zu zoaz eta hau konponduko dugu. Nola baita, etorron deitu zigun bere manaiarrak, aizu ez duzu ukelele bat izango. Bai, badaukagu, bai, dena daukagu. Bigarren kafean dena daukagu, gaur idatzi duzue akordoi bat, ez da akordoi edo zein akordeoi. Zeni akordeonista naiz, baina nik botoiko akordeia jotzen dut. Nahiz eta pianorea jotzen dudan, nik txikiratik botoiko akordeia jo dut. Akordoi bat ez pianoko akordoi bat, eta guk ekarri diogu Antxon Sarasuari txillardegiren akordeoia. Bai. Hau da, historia ez dut orain kontatuko, baina akordio horrek bukatu zuen nire eskutan, eta hementxe daukazue. Bueno, disko honetan aztertzen jarraituko dugu. Ez dakit, abizenak eta izenak eta jartze horretan oso zaleak ezkara izaten, baina badauka oso nolabait kolore leuna, esango nuke produkzio aldetik zure ahotsari oso ondo dagokion jantzia, pop koloreetan dagoela, gitarretan ere pixkat kantautore koloroiek ere agertzen direla batzutan, ez? Pixka bat, igual pop rocketik momentu batzutan. Hor nolakoak izan dira prozesuak, ze, pentsatu Dani Benegasek hemen ere pixu bat izan duela, zuk oso garbiote zenitun momentu batzutan, hemen gitarrak pixu eukitzea nahi dut, nolako izan dan hori? Bueno, gitarrak Antxonek eta biok, nik uste pixkat definituta bagenitula, osea, hemen izan behar da, hau, gero igual klasiko bat sartu dugu, igual akustika baten partez, edo ja bagenek egun ere hori, eta gero Danik egin du, berak nahi izan duena hortik. Danik dauka papel guztietan jarrita Alo Maria. Tokar Alo Maria. Horrek zeso nahi du, beha igual naturalki atatzen zaion hori, baino nahi gustatzen zaitena, eta igual nik estudio baten grabatzeko, aukera ez detenaz, igual ez eta inondo jotzen, tempoa ez da inbeste kontrolatzen grabaketa bateako, eta igual, Danik eginduna da, bere, nola esango genuke, Antxon? Bai, bueno, bi gitarra mota daude, ez? Asmoa, ekoizpena edo arreglo aldean zan oso organikoa izatea, eta bandako, zuzenean egiteko zerbait. Orduan ez daude kapa gehiagi, ez daude sinteak, ez daude koltsoiak, da ona, da hortxe, entzuten dana da, zuzeneko baten entzun aldi dezuna, ez da. Eta orduan bi gitarra daude, Maria jotzen du akustikak, ritmikoak, eta gero beste gitarrista bat, elektrikakin, akustikekin, espainolakin, eta orduan, bi gitarra horiek danek grabatu ditu. Orduan horregatik jartzen zuen Alo Maria ritmiko horiek, eta gero, beste guk dana maketatu dugu, eta maketatean bat zeuden gitarra horiek, baino beti irekita, gero musikariaren pertsonalitatea beak emateko, eta enriquecer, ez? Eta, bai. Eta aberastu du disko hau, parte hartu duen bakoitzak noski, eta hori da, nola baite ekoizpen batean, eta musikariekin grabatzerakoan bilatzen dena, ez da. Hor, 10 kantu, 40 minutuko musika, disko luze xamarra gaur egun bizi denerako, gauzak horrela dira. Bai, Maria Karridura aurpegia jartzen du. Gaur egun bizi dugunerako disko luzea eta guzti, bai, hala da. Eta kontzeptu asko eta barne mugimendu asko edo plazaratzen dituena. Letretaz gero hitz egingo dugu, baina pixkat kontzeptualki Maria baina inuke sorkuntza prozesuan ze giroetan ibilizaren barru hoiek, nahiko agerian geratzen dira batzutan abestietan, zertan ziren pixka sortzen ari zinen bitartean. Bueno, nik uste diskoko letra gehienak momentu edo garai bateko diela, eta nik uste bat nola aurkitzen da, hola idazten du, ez? Eta orduan, galdera asko edo duda asko ikusten dira nik uste diskoan edo
Eta gero baita ere, nun baitera iritsi nahi hori, nik uste, notatzen dela letratan, ez dakit, nola ikusi dezuen zuk zesango zenuke. Gero aztertuko ditugu zehatzago, eta nik kontatuko dizut zer ikusi dudan, eta Goiuri kontatuko dizut berak zer ikusi duen. Beste zalantza bat dauka lehenengo kantua eskatu aurretik, eta da, ahotsaren tesitura kolokatzerakoan, produkzio prozesuan, hor negoziaketarik egon den, edo oso garbi zenuen tonuak hauek dira, nik hemen nahi dut egon, nire ahotsa grabetan hemen eder dago. Akaso zati hori nahiko garbi zenuen? Bai, nik uste hori beti garbi daola, nire ahotsa hor dago. Eta gero, nik uste diskoaren esentzia hori dela, ez dugu birgeriarik egin musikarekin, da ondo egindako instrumentu bakoitza, baino nukleoan ikustet beti dela ahotsa eta ahots horren ahotsa dotoretzean ikustet. Konposaketatik ja abiatuta tonalidadea eta tempoak eta ja hartuta da. Garbi zuela, ez? Testua, ez dakit Mariak nola, nik ikusi dudanez, ez da, nik testu bat iten eta gero musika bat iten eta gero tekstua jarri, baizik eta bila batera pixkat dijoazte, ez? Batzutan zeuden parte batzuk behar genituna kantetan parte B bat edo C bat, ez? Eta hor txere, hori, jungo naiz da, aste honetan bolta bat emango dira, etortzen zen, baina guzti hori jotzen egiten du. Nik uste dala jolas hori, ez? Gitarra hartu eta hor txe, orduan ja tonalidadea hartuta da kasu. Gehiago jakiten jarraituko dugu, baina lehen kantu bat entzun nahiko genuke, eta lehen kantu hori entzuteko galetu behar dizuegu, ze entzungo dugun, Maria? Pentsatu deu ekilibrio jotzea, ekilibrio diskoari izena ematen dio, eta nik ustez, lehenon komentatu dedan ani buruz hitz egiten dula, pixka bat, noa jun behar dezunez jakite horretan idatztako letra bada, eta, berze esate zuen. Entzungo dugu, zoazte gure set akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Maria Molategi eta Antxon Sarasua ekilibrio eskaintzeko, bikote pres bazaudete nahi duzuenean. Nada me tranquiliza y el resto es humo. Todo me quita el sueño, solo quiero dormir. Ábranme, tiene que haber algo. Todo el equilibrio que busco fuera. Miren, no hay manera de hacerlo para. Ábranme, tiene que haber algo. Ábranme, sáquenlo de mí. ¿Has oído hablar del lugar al que tengo que llegar y no sé por dónde? No puede faltar tanto para que pueda dirigir este cuerpo
o al norte. Como me gusta el fuego y el no tener que explicarme, mirarme en el espejo para verme crecer. Ábrame, tiene que haber algo. Ábrame y sáquenlo de mí. ¿Has oído hablar del lugar al que tengo que llegar y no sé por dónde? No puede faltar tanto para que pueda dirigir este cuerpo al norte. ¿Has oído hablar del lugar al que tengo que llegar y no sé por dónde? No puede faltar tanto para que pueda dirigir este cuerpo al norte. Algún lugar al que deba ir. Hortxe bentzuleok, Maria Molategiren lehena, segituan entrevista zetonetara bueltan izango dira, baina oraindik bigarren kantu bat entzuteko aukerare izango dugu laister, eta esango nuke gurekin eseritzen diren honetan, letren inguruan analisian azteko orduare badugula, mentxe bueltan dauzkagu, eta tira, Goiuri nik uste dut, zuzenean ona joan behar dugula. Sarraskia. Bueno, baldin eta Goiuri espada ezularekin hiltzen bidean. Ziot buelta ematen, gure entzulea. Gustatzen ari zaizu, bai. Bakite gaizkixea barna bilera, baina pasako da. Guzki atera da eta pasako da. Sarraskia egin behar dugu. Letren inguruko galderak egingo ditut, eta, txintxoa izango naiz, hitza ematen dizut. Eta bestela gezurra esango. Disko entzuten ari nintzela, topatu ditut erreferentzia asko mugimenduari, oinez ibiltzeari, joateari, eta adibide batzuk jarriko ditut. Has oído hablar del lugar al que tengo que llegar y no sé por dónde. No puede faltar tanto para que pueda dirigir este cuerpo al norte. He salido a caminar solo para encontrarte. Cuando me dé cuenta tendré que ir a buscarte. No sé si voy a saber caminar contigo al lado. Te he llamado de camino a casa. Caminito izeneko abesti bat ere badago. Y creo que es por aquí, y creo que voy bien. Hay días en el que salto al andar, tengo muchas casas a donde ir. Bueno, abesti guztietan topatu ditut, mugimenduarekin zerikusia duten, joatearekin hobe esan da, joatearekin zerikusia duten erreferentziak. Hau, nahite eginda dago, nahi gabe, zer gertatzen da mugimenduarekin. Esan dezun arte ez dut planteatu, baina esaten nahi zinela, kontuatu naiz, bakoitzak esan nahi ezberdin bat duela. Hori bai. Osea, ez duela zertan, bai dago ideia aman komun bat dala, leheno kontatu dizuetena dala pixkat, 38 urte, zein da bidea, norakanoa, zer egin deten orain arte, zer egingo deten hemendik aurrera, pixkat hori bai dago aman komunean, baina esan dezun lehenengo 5-6etatik bakoitzak esan nahi zuen gauza bat ezberdin. Bai? Bai, baina, politia iruditu zait, oso, aipatu dezun, zalantza horiek, eta 38 urte, eta zalantza horretan, bintzat, ez da estankatu egiten zaituen zalantza bat.
Ez, osea, beti izan naiz mugimenduan dagoen pertsona bat, gauza ezberdinak egiten, eta hortan ez dagoenean gaizki pasatzen duena, osea, ez dakit egoten horik faioa da, baina ez dakit egoten geldi eta isilik ere ez, normalean. Bueno, akatsa ez dakit gero norbera den bezalakoa da. Nik ez dut akatxe gehiagik gusten geldik ez egoten jakite horretan, eta isilik ez... Igual horregatik da. Eta isilik egoten ez jakite horretan ere ez, akaso horregatik ere, bai. Eman eskoa, hola bai. Guazen beste kontzeptu batekin. Abesti batean, hace tiempo que no te digo que te quiero, beste batean... Venía hablando de lo fácil que es quererte, eta beste batean, desde las ruinas por las que solo pasa el tiempo y así saber si de verdad te quiero. Bueno, baita ez, quererte, te quiero, referentziak maitasunari, eta jakin nuen zeleku duen maitasunak disko honetan. Maitasun handia dago disko honetan, abestiz abesti juneike esaten, baino globalki, nera itantzat adibidez izena duen abestia nera itantzat idatzita dago, eta askotan hori gurasoi ez diegu nik ustet nahikoa esaten maite diegula, edo gure rutinan sartu gea, eta ez da ohikoa, eta ez diegu esaten benetazko zerbait, eta gero badago, bikotearekiko maitasun hori, baino baita lagun eta familia, adibidez kasa abestia, diskoa izten duen abestiak, horretaz hitz egiten du ez, oso eskertutanago, aldamenean edo alboan ditudan pertsonei, beti konsideratu dut oso ondo rodatzen izela eta jende ona daukadala alboan, eta maitasun asko dago, ez dakit, justo igual gutxina da ona da, abrazamen, ematen dula asko, bideoa zan hartza handi batekin, eta esat, horrek justo ez du binkulo bati buruz hitz egiten du, ez du pertsona bati buruz hitz egiten. Ez dakit, berantzun dut, ondo? Bai, noski. Noski baiet. Beste galdera bat. Bai. Igual, saltxeotik edo. Zein da la teoria de los rayos? Zea aipatzen da, abesti batean. Hor, abesti hori da etxeabiden lagun batekin eta Kriston ekaitza Donostin. Donostitik, por el Alto de Miracruz, Herrerara bidean bezala, ni San Pedro mitzen naiz, eta biak, baino dana arbola die, arzaketik eta hori dana arbola daude aldamenean, eta Kriston ekaitza baino. Eta hor du nesaten zuen, nire lagunakin hitz egiten egia, eta gauza da bere senarra dala oso, hitz batera libarnu, baino gero igual hitz hori ez da ondo, baino. Bueno, oso jakitu haulako gauzatan. Bagitze hitz erabili bertzen hor, eta hitz hori aldarrikatzen dugu hemen gauza hon bezala, Frikia. Es que ni oso frikia nahi, baino. Bai, beldurra nuken listillo, lasan ez friki, oso ondo, bai. Friki gora frikiak. Baina ez dakitzatik, friki hitza, pixkat konotazio negatiboa dauka. Baina guk ulertzen dugu. Bere senarra. Egin bar dugu gure ganatu kontzeptua. Espero haitzen ez ziotea, barkatu. Bere senarra pixkat frikia daulako gauzatan, da matematikoa da, eta orduan zan, behazten zan, este me dijo, la teoría de los rayos, tal, no sé qué, orduan gindu da, zen hor da, bikorrika etxeak, eta hori da la teoría de los rayos. Ze ona. Beste galdera batekin bukatuko dugu, eta sarraskiak gaindituta, barkatu, herriari erreferentziak baita, pueblo, behin baino gehiagotan agertzen da. Perrosen, bai? Da, herri berbera da, edo herri desberdinak, edo... Guain, adibideak badituzu, han dejado de ladrar los perros del pueblo, badakit hori perrosen da, hola? Bai, baduzu esaterako te llamadon, he escuchado una noticia de una chica de no sé qué pueblo, como una nube que envuelve un pueblo, como una nube. Como una nube eta San Pedron, San Pedro markatu, eta perrosen San Pedro hori buruz, edo San Pedro inatzako abestiak dira, los perros del pueblo existen, eta la nube, envuelve el pueblo, envuelve el pueblo, belaino azeon, Eliza, bakarrik dorrea gertzen dangoran, da nere balkoiak area matentzun da, hori egitazkoa da. Eta la chica de ese pueblo ez, hori da hilda gertu zan neska bat notizitan, horri buruz hitz egiten du, ez daukaz erikusirik herri horrek, eta ez dakit gehiago dagoen. Igual besteren bat, baina horreintxe buruz jari nahiz, ez dakit.
sarraskia gaindituta, oso ondo. Ze ondo, oso txintxoa izan zara. Erresa zan, Aizue, 4 minutu, guardiko 12etarako, guk bigarren kantu bat eskatu behar dizuegu, eta ze kantu izango den, eta nondik nora, uste dut orain txitzen dugula kantu horretaz gainera. Bai, perros abestuko dugu. Asteburu honetan, grabatu berri dugu abesti honen bideoklipa. Ezakit pixkanaka nijoa bomboa ematen, pixkanaka abesti. Besan dizuet, pixkanaka nijola proiektu guztiakin ez daukat presarik, eta orduan nire denborak hartu ditut, eta perros izango da. Maria Antxon, mila esker gaur gurera etortzeagatik. Zuei. Eta hartu akordo jori Antxon, eta perro sentzungu dugu segituan entzuleok. Entzuleok bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Maria Molategiren perro entzuteko, perez gara nahi duzuenean, txiko diegu azken proba lanak egiten, bai? Nahi duzuenean. Han dejado de ladrar los perros del pueblo, pero ahora no sé si eso está bien y te lo puedo comentar. He salido a caminar solo para encontrarte. Tenía ya en mente qué iba a ser y qué nos iba a gustar. Llena de barro y de agua dulce, tengo la cara y no siento nada. Por favor, otra vuelta más. Que este invierno no pare. Por favor, una sola vuelta más. Para que respire. Han dejado de ladrar los perros del pueblo. Se han dejado de enredar mi miedo y tu frío. Qué curioso lo de hacer que nunca ha existido. Aceptar que a este camino le han crecido las piedras y no voy a pasar. Llena de barro y de agua dulce, tengo la cara y no siento nada. Por favor, una vuelta más. Que este invierno no pare. Por favor, una sola vuelta más. Para que
este invierno no pare. Por favor, una sola vuelta más. Para que respire. Han dejado de ladrar los perros del pueblo. Entzuliok, honekin bagoaz datorren astelenera arte, bihar eta etzizubia izango baitugu, mentxe bigarren kafean, eta oraintxe informazioaren txanda, naiz irratian oraintxe entzun berri dugu Maria Amolategi, Antxon Sarasuarekin hemen zuzenean bigarren kafean, bagoaz informazioaren bila, bihar arte! Keep calm and bigarren kafea.